Bueno, lehenik eta behin hondarribitar guztiei opa nahi diet beraien festa egun handi honetan pasa dezatela, egun eder bat bene benetan. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batez Jaizkibel konpainiari gure babesa ematera etorri gera, 25 urte hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren alde eta jaia guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude min egiten dizkiguten hainbat gune, ezta, eta horietako bat Hondarribia da. Iruditzen zaigu oinarrizko eskubide bat berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako Diputazioari eta Eusko Jaurlaritzari urraketa honi amaiera jarri dezaiola. Urraketa honi amaiera jarri ezean matxismoa eta autoritarismoa bultzatzen ari direlako. Baina gaurkoa hasi dudan bezala amaitu nahi nuke, poz giroan, eta Jaizkibel konpainiak urte hauetan guztietan ekarri digun poz hori gaur ere azpimarratu nahian, eta opatuz egun guztian zehar berdintasunean eta berdintasunak aurrera egiteko zabalik, oso zabalik daukan bide honetan urratsak ematen jarrai dezaten.